Lazo beltza bai Donostiako suhiltzaileen egoitzan, baita Ibarko Armeria eskolan ere. Andoni Areizaga Donostiako suhiltzailea zen, eta egoitza nagusian xingola beltz erraldoia jarri dute, gainean bere kaskoa. Lankideentzat kolpe latza izan da bere heriotza. Egun gogorra eta bai, latza denutzeko. Gaztea, aita, fin. Gaur, aurpegi luzeak eta tristeak ikusi dira suhiltzaileen artean. Oporretatik bueltan, aste honetan zen lanean hastekoa Andoni Areizaga Donostiako suhiltzaileen sarjentua bere lankide guztientzat aste gogorra izango da hau. Egoera berdintxo aurkitu dugu Ibarko Armeria eskolan. Hemen, Josi Hernandez irakaslea zen, eta bertako zuzendariak esan digunez, galera handia izan da. Pertsona maitatua zelako alde batetik, eta bokaziozko maisua bestetik. Desde el punto de vista profesional, una persona implicada y vocacional. Iñaki Ikoilar istripu berean hildako 3. mendigoizalea aseguru aholkularia zen, aseguru etxe batean. 3 lankidek elkartasuna eta berotasuna helarazi nahi izan diete familiei. 3 mendigoizale gipuzkoarrak Bernard Dumerk frantziarrarekin batera Txilen 3 aste igarotzetik bueltan zetozen, mendian eskiatzetik. 3ak mendizale eta eskiatzailea dituak ziren. 3 gipuzkoarrak Euskal Kanpin elkarteko kideak, Areizaga eta Ikoilar altitoi probako antolatzaileak, hainbat ekimen egingo dira guztien omenetan. Zoritxarrak eraginda, 4ak zendu ziren 63 errepidean Landetako Laben herrian.